Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izatea. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala, betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztinuna. Maria Virginia Toatsuaren laguntzaz, pozik daude zure fededunak. Egizu, haren otoitzari esker, bizi gaitezela lur honetan gaitz guztietatik libre, eta irits gaitezela zeruko betiko pozera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis liburutik. Nik, Joanek, beste ezaugarri handi eta harrigarri bat ikusi nuen zeruan. Zazpi engeru, zazpi zoritxar zera mazkitela. Azkenekoak dira, haietan bukatzen baita jangoikoaren haserrea. Kristalezko itsaso antzeko bat ere ikusi nuen, suarekin nahasian, itsasoaren atzean zeuden, zutik piztia garaituko zutenak, eta honen iruria eta izenaren zenbakia garaitu zituztenak. Jainkoaren zitarak eskuetan zituztela. Jainkoaren sarbitzari Moisesen abestia eta Bildotsaren abestia kantatzen ari ziren. Jauna jainko guztiduna. Handiak eta harrigarriak dira zuk eginak. Atzerrien errege, zuzenak eta egiazkoak zure bideak. Nor ez da izango zure bildur jauna. Nork ez du goretsiko zure izena. Zu bakarrik baizera santua. Atzerriak etorri ere zure aurrean ospeztuko dira. Zure erabaki zuzenak agertuko baitira. Jaunak esana. Erantzun salmoa, handiak eta harrigarriak dira zuk eginak. Handiak eta harrigarriak dira zuk eginak. Kanta jaunari kantu berri, egin bai ditu hainbat harrigarri. Handiak eta harrigarriak dira. Bere eskuinak eman dio garaipena, bere beso santuak. Handiak eta harrigarriak dira zuk eginak. Jauna zuekin, Espiritualekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusen horrela esan zien bere ikasleei, eskuak erantsiko dizkizuete, erasoko dizuete, sinagogetara eta kartzeletara eramango zaituzte, baita errege eta agintarien aurrera ere, nire izenagatik. Hoiek guztiek nire testigu izateko bide emango dizuete. Sartu ondo bihotzean, ez daukazuela nola erantzungo buru eusten ibili beharrik. Nik emango bailizuet hizkuntza eta jakinduria, eta hizkuntza eta jakinduria horri ezingo diote ez erantzun, ez aurka egin zuen etsai guztiek. Gurasoek, senideek, aide eta adiskideek ere salatuko zaituzte, eta zuetako zenbait hil egingo zaituzte. Guztiek gorroto izango zaituzten ere izenagatik, baina zuen buruko hile bat ere ez da galduko, zuen iraupenez onik aterako duzue zuen bizia. Jaunak esana. Gaurkoan, Ama Virginia Milagrosa edo Mirarien Ama Virginia ari gera ospatzen. Hain zuzen ere, halako Ama Virginiaren advokazio konkretu bat dugu. Pentsaturan dugu Ama Virginia bakarra dela, bat bakarra dago, eta beti berbera ospatzen degula. Baina Ama Virginia modu ezberdinetan ospatzen dugu. Alde batetik, ospaditzazkegu jainkoak berari emandako doaiak edo privilegioak ospatzen dugunean zeruetara jasoa izan zela, edo orain
egun gutxi barru ospatuko dugu, sortzez garbi izan duzela, holako momentu bereziak, edo Jainkoaren ama titulua daukela, urtarrilaren lehenengoan urtero ospatzen duguna. Bestetan, bere bizitzako momentu ezberdinak, berri ospatu dugu bere aurkezpena tenpluan, edo irailean ospatzen dugu bere jaiotza, holako momentu berezi batzuk ospatzen ditugu ere Ama Birjinarenak. Bestetan, adbokazio konkretuak dira, leku konkretuetan, Gipuzkoan eta gure inguruan ere bai Aritzazuko ospatzen da, edo bestetan Uxuekoa, edo Horreagakoa, edo Ama Birjinaren adbokazio, esan genezake, lokalak, bere esparru geografikoa daukatenak, baina Ama Birjina berbera da. Eta bestetan, baditugu olako beste ospakizun batzuk, halako batez ere aparizioetan oinarrituta daudenak. Pentsatu behar dugu, Ama Birjinaren aparizio gutxi aprobatuak dituela Elizak. Askotan aipatu da, Ama Birjina halako tokian agertu da, edo halako pertsonak Ama Birjina ikusi du, edo nik ikusi dut, hola jendeak askotan aitu izan du dira, eta egondu dira, eta badaude munduan zehar, kasu dezente, historia oso hartzen badegu kontutan. Baino, Elizak, normalean, holakoak ikartu egiten ditu, prudentzia handiz. Esan genezake, kasik nahi du ekibokatzea, izan da ere ezezkoa esanez, edo esanez ez daukala argi kontrakoa baino. Hau da, baiezkoa esan eta gero deskubritzea etzela benetan aparizio bat izan. Horregatik, Elizaren aprobazioa daukatenak gutxi dira. Eta gutxi horiek ospatzen ditugu, esate baterako Lurdesko Ama Birjina, edo Fatimako ere bai, gaurkoan ospatzen ari gerana, Milagrosa ere aprobatua dago, Elizak aprobatu zuen, eta horregatik diot, beti ikerketa sakon eta prudentziaz betetako baten ondoren, zenbait kasutan, oso gutxitan, Elizak bere aprobazio eman du. Horrekin ez du inor behartzen, ez da derrigorrezkoa, hoiola izan duzela sinistea, baino Elizak bere garantia ere eman nahi dio pertsonari, esanez Elizaren ustez, ikerketa sakon bat egin ondoren, benetan agertu zen Ama Birjina. Eta horregatik, aprobatuta dauden hauek liturgian ere ospatzen ditugu, edo ospatu ditzakegu. Beste batzuk badaude, beste aparizioak, akaso santuario, jende dezente goten diren santuarioak, baina Elizak ez du inongo aprobaziorik eman. Bestetan ere, Elizak debekatu izan ditu, konbentzituta, kasu hoitan, nahiz da batzuk esan, ikusi dutela ez dela agertu benetan Ama Birjina. Eta gaurkoan, esan edan bezala, Parisen, Rue de Baken, agertutako Ama Birjinaren eguna ospatzen ari gera, Milagrosa. Kontutan izan da, Ama Birjinak duen bitartekaritza ahalmen berezia. Jesusek nahi izan du, hala izan dadila. Eta berak erakusten digu, bere lehenengo miraria Ama Birjinak eskatuta egin zuela, bere amak eskatuta. Eta etzan oso gauza importantea, etzan hilala bizikoa, etzan ezinbestekoa, baina amak eskatu zion eta Jesusek obeditu egin zion. Ezkontza baten zeudela, ardoria gelditu ziren, ezkonberriak, eta halako ridikuloa egin behar zuten, edo behintzat gaizki gelditu behar ziren, bere gonbidatuen aurrean ardoa nahi, eta bukatuta baizegoen. Eta orduan Ama Birjinak eskatu zion Jesusi, ura ardo bilaka zezala. Eta Jesusek egin zuen. Horregatik bere lehenengo miraria, Joan Evangelistak aipatzen digu lehenengo miraria, Ama Birjinaren bitartez izan duzan. Ama Birjina delako bitartekari oso berezia, bere ama delako. Eta nahi du Jainkoak bere amaren bidez ere gauzak eskatzeko, nolabait esateko, konfiantza handiagoa izan dezagula. Jainkoari eskatzeko konfiantza eduki behar diogu beti. Jesusek hoixe ulertarazi nahi izan dugu evangelioan. Baina Ama Birjinaren bidez are gehiago, are erresago gure ama da, guk maite dugu, bere gertutasun hori sentitzen dugu, bere maitasuna, eta horregatik gure bitartekari berezia da Maria. Eta beraren bitartez eskatzen diogu laguntza
baita ere, humiltasunez eta konfiantzaz eta exigitu gabe, baino batez ere jakinda bera gure ama dela, gurekin egon nahi duela eta beti laguntzeko prest degula. Gaurkoan hori gogoan hartzen dugu eta eskatzen digu Ama Birjinari egin dezala gure alde, beti senti dezagula bera gurekin dagoela. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu bakearen alde, munduan zehar dauden gerrak eta bukatu daitezen eska dezaiogun Jaunari. Alen eskatzen dugu Jauna. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Andres Zestau, Josetxo eta Miguel, Jesus Zabaleta, Juan Jose, Maria Eugenia eta Juan Fermin, eta Milagrosako intentzio pare bat. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun Jaunari. Alen eskatzen dugu Jauna. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria, Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Onartu Jauna, zure fededunen otoitzak eta emaitzak, Jainkoaren Ama Maria Birjinia doatsua goresten dugun oroitzapen honetan. Egizu izan daitezela zuretzat atsegingarri, eta ekar dezaigutela guri zure errukiaren laguntza Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Jauna zuekin, Zure espirituarekin. gora bihotzak, Namanatzago. eskerrak jangoiko gure Jaunari. Egokira eta zuzen. Egokira bai eta zuzen, zu gorestea. Zuri biziaren eta alaitasunaren iturri zera nahita guztiz santu horri eskerrak ematea. Zuk historiaren azken aldi honetan agertu nahi izan diguzu, aspaldiko mendeetatik ezkutuan zegoen misterioa. Honela, mundu guztiak berriro bizia lortu eta itxaropena eskura zezan. Adan berria den Kristogan eta Eba berria den Mariagan, zure Elizaren misterioa ageri da. Gizadi berrerosiaren lehen fruitua. Doai harrigarri honi esker, izadi osoak Espiritu Santuak indarturik, betiko pazkorako bidea hartzen du berriro. Horregatik guk, aingeru eta santuekin batean, zure aintzaren goratzarrea abesten dugu aho batez kantari. Zera bai Jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu hori ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok botatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era bere.
berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hile eta piztu zera jauna, berriz etorri arte, hau dugu hau herriduna. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu deituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Andres Zestau, Josetxo eta Miguel, Jesus Zabaletan, Juan Jose, Maria Eugenia eta Juan Fermin eta Milagrosako tentzio pare bat, argitzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin. Haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztin horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, gildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santua izan bere zure izena, eta bere zure erreinoa, egin bere zure gaia zeruan bezala lurrean ere. Emaituko gaur egunotako horia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrinari barkatzen dinagun ezkero, eta ez duten garbera eraman, baina atera gaitzazu gaitezik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurearen zuerregentza, zure haustieta dindarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoaren bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa. Zupetzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zupetzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zupetzen duzu munduko pekatua, nahi duzu partea. Una hemen jangoikoaren bildotxa ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jaunari ez da izin hortzen eritxean sartuko, baina esazuz bat eta sekazuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Salbamen sakramentuaz indar berriturik, apal-apal eskatzen dizugu jauna. Jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuaren oroipena, jaieratsu ospatu degunok, goza dezagula zure salbamenaren fruitua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedinka zaintzatela jainko guziatunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren batean. Eskerrik asko jauna, Dios, Dios erdi. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Hau ez